Egunon, jaun Andreok, atsegin handia da nazioarteko biltzar honen irekitze ekitaldian zuen aurrean hitz batzuk egitea. Aurten, Fontes Lingue Baskonun aldizkariaren lehen alea kaleratu zela 50 urte beteko dira, eta Nafarroko gobernuak urteurrena ospatzeko zenbait jarduera antolatu ditu. Jarduera bat egunotan Nafarroako Errege Artxibo Nagusian ikusgai dagoen erakusketa da. Fontes Lingue Baskonun paperezko altxorrak izenekoa. Kultura zuzendaritza nagusia Bianako Printzea erakundeak antolatuta. Erakusketaz gain, Joan Amenduz 16. mendeko iruindarraren olerki musikalizatuaren bideoa ere eginda. Euskarazko testu hori bera eta horren gainean egin den ikus-entzunezko ekoizpena ikusteko aukera izanen dituzue gaur arratsean, erakusketara bisita egitea aurreikusita baitago kongresuaren jarduera osagarri gisa. Erakustaldia eta bideoa ez ezik, biltzar hau ere antolatu da urteurrenaren kariaz. Hizkuntzalaritza orokorreko eta bereziki euskal hizkuntzalaritzako metodo eta joera berriak jorratzeko. Fontes Lingue Baskonun argitalpen zientifikoaren lehen alea 1969 urtean argitaratu zuen Nafarroako Foru Diputazioak Bianako Printzea erakundearen bidez. Euskal filologia eta hizkuntzalaritza arloko ikerketa zientifikoa ezagutzera emateko. Garai horretan, euskarari eskainitako aldizkari zientifikoa sortzea aipagarria da benetan. Euskara landa munduari eta nekazalgoari loturik zegoen, estandarizatu gabe edo estandarizatzeko prozesuan, zeregin akademikoetan erabiltzeko tradiziorik gabe, gizartean esparru formal jasoetatik bazterturik. Euskal hizkuntzalaritza zientifikoa hastapenetan zegoen eta garai horretan Fontes Lingue Baskonun argitalpena euskara prestigiatzeko bide aipagarria izan zen. Baina haren sortzea aipatzekoa bada, areago ere da nabarmentzekoa haren irautea. Aldizkari zientifiko batek 50 urte jarraitzea ez baita ohikoa. Urteak joan ahala, aldizkaria hizkuntzalaritzaren nazioarteko estandar akademikoetara doituz joan da, esparru zientifikoan, filologian, literaturan eta hizkuntzalaritzan, erreferentziazko argitalpen bilakatu arte. Zinez, bide oparoa izan da 125 zenbaki argitaraturik. Aldizkariaren ibilbide honetan, euskalari eta ikertzaile askok egin dute ekarpena. Bihoaizkie nire esker honeko lehen hitzak euskararen gaineko ikerketan aritu diren ikertzaile eta euskalari saiatu guztiei, hain lan baliotsua egiteagatik. Nafarroko gobernuaren izenean, euskararen eta euskal kulturaren gaineko ikerketan eta haren divulgazioan mende erdiko ibilbidea egiten lagundu duten guztiei, merezi duten aitorpena eta eskerona adierazi nahi diet. Nazioarteko biltzar honetan, euskalaritzaren alorreko azken aurrerapenaz gain, nazioarteko hizkuntzalaritzak euskararen gaineko ikasketei egindako ekarpen teoriko metodologikoak ere jorratuko dira. Hitzaldi nagusiak emateko 3 doktore gonbidatu dira. Joaquin Gorrotxategi, Euskal Herriko Unibertsitatekoa, Lola Pons, Sevillako Unibertsitatekoa, eta Lyle Campbell, Hawaiiko Unibertsitatekoa. Nazioarteko adituok biltzar honetan parte hartzeko erakutsi duzuen gogoa eta etortzeko egin duzuen alegina eskertzekoa da. Hitzaldi nagusiez gain, 9 mintegi antolatu dira eta horietako bakoitzean hainbat komunikazio zientifiko aurkeztuko dira. Jorratuko diren arloak askotarikoak ditugu. Euskararen soziolinguistika, literatura, onomastika, didaktika, dialektologia, hizkuntza tipologia, gramatika formala, fonologia, gramatika historikoa. Honetan ere, beren ikerketan emaitzak aurkeztuko dituzten ikertzaile guztiei haien ekarpena eskertu nahi diet. Ez dut bukatu nahi nazioarteko biltzar honen antolaketan aritu zaretenoi nire eskerona espresuki aitortu gabe. Batzorde zientifikoko eta antolatzaileko kideak, mintegietako buruak, Euskarabideko lankideak eta bereziki guztien koordinatzaile eta gogo emaile aritu den Ekaitz Santazilia, Fontes Lingue Baskonun
aldizkariaren zuzendaria, zorionak eta egun eta erdiko egitarau mamitsua lotzeagatik. Ziur naiz, egunotan, denon artean lan emankorra eta arnagarria eginen duzuela. Hala opa dizuet. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Arregi jauna. Egun on denei, beraz ongi etorriak Fontes Linguae Baskonum aldizkariaren urteurrenaren barnean antolatu dugun biltzar honetara. 50 urte dira Nafarroako Diputazioak Fontesen lehen alea atera zuenetik, Mikelek esan duen bezala, eta aldizkariak hor dirau, zutik, sendo, garai berriei eta hizkuntzalaritzaren estandarretara doituz. Eskertzekoa da beraz, Nafarroako gobernuak eta horren gibelean ibili diren pertsonek egindako lana, eskertzekoa eta aintzat hartzekoa. Aintzatestekoa, bere bizikoa delako euskararen ikerketa zientifikoa, zientziaren estandarren arabera egina, beti ere. Eta horretan, unibertsitate ikasketek egindako aitzinamenduak eta Fontesen bilakaerak eskutik joan behar dute. Etorkizunean ere bai jakina. Unibertsitateko bidea, zientziaren bidea da, dudarik gabe, akatsak akats eta bertuteak bertute, biderik emankorrena. Tabernako eta blogetako eztabaidak bazteruzteko, batez ere. Unibertso txikiegia ez ere ikitzeko. Esaterako, euskaraz inprimatutako literatura ez dadin soilik Peru abarka edo gero izan. Ez dadin euskara izan txuktxiera, tamazigera, piktoera, dogonera edo sardinieraren jatorria, ez ezeren jatorria azaltzeko bide. Zurukoain leku izena adibidez, edo aizkora hitza latinetik datozela jakitean, ez dadin geure burua urkatzeko argudio izan. Ez dadila, besteak beste, orain, aditza perpausaren amaieran jartzea, euskara hizkuntza moderno izateko oztopo, gauza arraroena munduan edo garunaren prozesamendurako traba bat. Oro bat, zeramika pusketan egindako zirriborroak, milaka ikerketa ordu eta sos zaborretara bidaltzeko arrazoi ere izan ez daitezen, behar ditugu ikertzaileak. Euskalki batzuk, besteak baino hobeak edo normalagoak direla esatera ohitu ez gaitezen. Ez gaitezen uzkaili, usuen, 16. mendean euskaldun elebakarrak zudela jakitean, edo euskara Iruñaren atetan atzo arte egon dela jakitean. Euskalkiak ere ez direla duela 10.000 urtekoak, ez betidanik ez betirako horrelakoak izan, eta izanen esan alizateko, hots, arizkungo lurretan, ez dela beti bertze, edo erran baliatu, edo egon dela inoiz urik gabeko zuberoa bat. Ez ezagun burua gal, gazte batek aitatxi amatxik bezala egiten ez duenean, eta jakin dezagun hori nola eta zergatik gertatzen den. Ez dadin izan, bira horikan ez duen hizkuntza garbia. Ez daitezen gura itasoak kantabreak izan. Ez diezaguten esan arbasoen hizkuntzan mintzo garela, beste batzuek ere hala egingo ez balute bezala. Ez ezagun euskara iraganarekin baizik lot, gaur egungo hizkuntzekin baizik, jakina baita historiak ez duela oraina justifikatzen azaltzen baizik. Badugu beraz, askilan hemen jarrita gauden guztiok, izan dadila biltzar hau eta Fontesek etorkizunean eman dezakeena bide horretan beste urratxo bat. Eskerrik asko. Gatozen orain gauza ukigarriagoetara, beraz orain 10:04 denean lehenbiziko hitzaldi plenarioa izanen dugu. Gero kafe hartuko dugu, 11:04 denean, beste leku batean izanen da, hemendik 2 minututara, beraz aire freskoa ere hartuko dugu, kafe hartzera goazenean, azkar ibili behar dugu, badakizu biltzarrak nolakoak diren. Gero ekingo diegu sesioei, azken korridoren amaieran dauden geletan, eta ondoren, bazkari eginen dugu, bakoitzak bere kabuz. Arratsaldean 4etan bilduko gara, mintegiei berriz ere ekiteko. 7:07 gutxitan bukatuko dugu, eta gero bitxita gidatu bat antolatu dugu Fontes Linguae Baskonumen erakusketara 7:04 artxiboan. Merezi duela uste dut, Arribitxi Franko bildu ditugulako, beraz informazioa zuen karpetetan duzue. Eta ondoren, apuntatu zarenetenontzako afaria dugu 9:00. Arazo txiki bat izan dugu afariaren txartelekin, batzuek baduzue, besteek ez, zuek lasai apuntatu baldin bazarete etorri, guk badakigu. Zeinek eman duen izena eta zeinek ez. Beraz, lasai etorri 9:00 izanen da, La Kapilla hotelean.
Beraz, eskerrik asko, hasiera emango diogu gaurko saioari, betoz mahaira orduan Joakin Gortxategi eta Iban Igartua, favorez.